Bueno, bideo honetan Zoom aplikazioaren azken bertsioa nola instalatzen den ikusiko dugu. Eta zergatik ingo da hau? Zoom aplikazioa aspaldi instalatu badozue, agian hurrengoko bideoetan agertuko diren ezarpenak zuen bertsioetan igual ez dira agertuko. Horrekin, baieztatuko nik erakusten ditudan gauzak zuek be ikusiko dituzuela. Gainera, bertsio berri batek segurtasun eguneraketak ekartzen ditu, eta gure saioak dinamikoagoak izateko hobekuntzak ekartzen dituzte. Orduan, horretara joango gare. Horretako, ingo hauna lehenoko gauza, Zoom-eko web horrira joango gare. Eta hemen daukotzue, gainien resources ipintzen daun lekunetan, download Zoom client. Hau sakatuko, eta aukeratuko hemenoko lehenoko aukera hau. Zoom clients hau. Vale. Download mungu hau. Gorde fitxategia sakatu. Hau, depende zen nabigatzen lukitzen dozuen, desberdin ikusiko da, baina gutxi gura bera, nik hemen Firefoxa erabiltzen dut, orduan hemen gezi honetan ikusten da, ja deskarga bukatu dauela, sakatu itzen dut, eta Zoom installer. Klikatu, eta bera, automatikoki basiko da, nik instalote hauket, baina ikusten dozu hemen, bera, eguneraketan doiela. Installing. Eta, ja bukatu dagoela emoten dago. Printzipioz, aplikazioa abiarazitzen da, eta ja ikusten gau dako gola azkeneko bertsioa. Hemen berak ipintzen dagoena. Vale, jazta, eguneratute daukau, eta ja, aurrera jarritzuko. Eta momentuz, bideo honekin hau ikusten da.